21 urterekin, halterofiliako hainbat titulu irabazi du. 64 kilo bitarteko kategorian, modalitate guztietan, Espainiako txapeldun absolutua izatea lortu du, gainera markak hautsi ditu. Balentria handiagoa egin nahi du, Europako eta munduko urrezko domina irabazi. Egunero gogor lan egiten du, Joko Olimpikoen ametsa betezeko. Madrilgo errendimendu handiko zentro batean bizi da. Gaur Naroa Arrasate halterofiliako atletarekin solastatuko gara. Naroa Arrasate, zer moduz? Oso ondo. Naroa, 21 urte eta emakumea, zergatik erabaki zenuen halterofilian aritzea? Bueno, ni atletismo egiten nuen, eta egon zen momentu batean ni ez nuela egin nahi, ez duela gehiago egin nahi. Eta puntatu nintzen body pump eta gauza hauek egitea, eta gustatzen zitzaidan pisua mugitzea eta ondo ematen zitzaidan. Orduan, bertako monitoreak esan zidan, egin crossfita, gustatuko zaizula. Eta egin nuen crossfita eta bertatik. Halterofilia da crossfiteko modalitate bat, orduan bertan geratu nintzen eta horregatik egiten dut halterofilia. Noiz hasi zinen entrenatzen? Crossfita egiten hasi nintzen duela 3 urte, baina egia da halterofilia egiten bakarrik halterofilia, daramatzat 3 hilabete horrela. Rune instalazioetan gaude, zergatik da berezia zuretzat? Delako Espainia edo Europako crossfit box handiena, nik uste. Daukazu material pilo eta jendea oso hurbila da eta beti etxean egongo bazina bezala da. Argi zenuen atleta izan nahi zenuela edo kasualitatez hasi zinen? Ni txikitan beti atletismo egiten nuenean nire ametsa zen Europako txapelduna izatea, munduko txapelduna izatea, olimpiadetara joatea. Ni txikitatik izan nahi garen atleta, baina ez nuen imaginatzen halterofilian izatea, baina eman du kasualitatea baietz. Zertan datza halterofilia? Kompetizioetan dira 6 mugimendu, daude 2 espezializate, direla arrankada eta 2 tiempos. Eta, kompetizioetan dituzu 3 altxamendu mugimendu bakoitzeko. Orduan, dituzu orokorrean 6 altxamendu, eta da pisu gehiena irabaztea. Irabazten du pisu gehiena altxatzen duena. Kirol honetan teknika oso garrantzitsua da. Zergatik da hain konplexua? Azkenean mugitzen duzulako pisu pilo eta lesioak prebenitzeko edo altxatzeko. Ez da duzu teknika egokia egiten, seguro ez duzula jartzen zure pisu korporalaren bikoitzaz buruaren gainean. Teknika da gehiena. Eguneko 80. Zer ezaugarri izan behar ditu atleta batek lehiatzeko? Nik uste burua. Burua da nik uste garrantzitsuena. Pertsona bat ez daukana burua irabazteko, eta ikusten du pisu bat eta ez daten du, nik ez dut hau altxatzen. Edo horrela, nik uste ez duela irabaziko. Eta ere, indartsua izatea, azkarra eta nik uste. Zaila da gaur egun duzun mailara iristeko bidea? Baina nik uste hasten zarenean Espainiako kompetizioetan maila oso altua da, zaude Espainia osoko jendearekin kompetitzen, eta gero joaten bazara Europako txapelketara, munduko txapelketara, ari zara kompetitzen hoberenekin. Nik uste nire kirolan eta kirol guztietan direla zailak. Nolakoa da emakumeen egoera kirol honetan?
Nik harritu nintzen pilo beste egunen, egon nintzelako hitz egiten nire entrenatzailearekin, duela urte batzuk, halterofiliako txapelketetan, emakumeak oso gutxi zaudela, eta gizonezkoak ziren pilo, igual zeuden 80 gizonezkoak eta 20 konpetitzen ziren emakumezkoak. Eta adibidez, txapelketa honetan, ziren uste dut 100 emakume gehiago gizonezkoak baino. Nik uste ari dela aldatzen pixkat hori eta geroz eta emakume gehiago daudela konpetitzen. Zuk gauza askori uko egin diezu halterofilian aritzeko? Nik ez dut uste uko egin diona da nik gauza askorik. Izan dira nire erabakiak eta nik aukeratu ditut nik hobeago izateko aldeta bezala, niri ez dit inor esan ezin duzu hau egin. Ni badakit zer etortzen zaidan ondo eta zer gaizki errenditzeko orduan. Hala ere, Madrilen bizi zara, Nafarroan bizitzeari uko egin diozu? Bai, nik uste nuelako, nik egoten nintzen hemen eta ez dago niretzat klub bat halterofilian, bai daude halterofiliako klubak, baina nik uste niretzat eta nire rendimendurako hoberena zela Madrila joatea eta bertako jendeekin aritzea eta konpetitzea. Eta Madrilen on zaude eta zer egiten duzu? Banago alto rendimenduko zentroan eta bertan egoten naiz Espainiar selekzioko jendearekin entrenatzen. Gizarteak muskuluak gizonezkoen gorputzetara esleitu ditu beti. Estereotipoak eta aurreiritziak gainditu ditugula esango zenuke? Nik uste orain dagoela askoz normalizatuago emakumeak muskulatuagoak izatea, baina nik uste ere aldatu delako mentalitatea lehen zelako daukat mina aldakan. Eta esaten zizun medikoak, gelditu etxean, eta ez egin ez ere. Eta orain nik uste esaten dizula, egin kirola, egin indar kirolak, eta horrela muskulazioarekin eta hobe joango zara. Eta nik uste horregatik ere dago bisibilizatuagoa, baina nik uste aldatu dela pixkat mentalitatea. Asko dago egiteko? Bai, baina gutxinaka. Espainiako txapeldun absolutua izatea lortu zenuen, 74 kilorainoko kategorian modalitate guztietan. Nola izan zen eta nola bizi zenuen? Oso esperientzia ona izan zen, zelako nire lehenengo konpetizioa crossfita alde batera utzita, eta egoten nintzela zentratua halterofilian, eta merezi izan zen nola sari bat, ustea Nafarroa joatea Madrilera eta bakarrik halterofilian zentratzea, izan zen nola sari bat, ez dakit esfortzu horrengatik edo ez dakit, oso pozik. Urrezko hiru domina eta errekor berriak, ez da? Bai. Zeintzuk izan ziren errekorrak? Egin dituen bi denboratako, dos tiemposen errekorra, Espainiako errekorra, eta total olimpiko dela nola bi modalitatetan gehitzen dira bi pisuak, eta hori da benetan ematen dizuna Espainiako txapelduna izatea. Ez, direla gehitzea, arrankada eta 2 tiemposen pisuak, eta bertan egin nuen errekorra. Fizikoki preste egoteko dieta zorrotza jarraitzen duzu? Daukat nutrizionista eta baina ez diot kaso asko egiten. Niri gustatzen zait pilo jatea, baina jaten dut gauza, ez dut jaten egunero 3 bollo eta baina noizean behin nahi badut hamburguesa bat jaten dut. Dieta zorrotza ez, baina badaki zaintzen eta zer den niretzat hobe eta zer den kalte egiten dudana. Erreferenterik alduzu? Bai, baina ez da halterofiliakoa, nire referentea da Adriana Cerezo, dela taekondoko kirolaria. Eta zergatik? Ni negolako egon nintzen temporada bat ez nekila zer egin, ez nekien zen bat joan Madrilera edo ez, eta orduan egun batean joan nintzen bertako entrenatzailearekin, eta eraman zidan berarekin, Adrianarekin, eta egon nintzen ikusten nola entrenatzen zuen, eta berarekin hitz egin ondoren, aldatu zidan txipa, pasada bat, eta nik
atera nintzen Madriletik, eta bueltan trenean nik deitu nuen nire gurasoei eta esan nien, banoa Madrilera egitera halterofilia. Eta hori, bere mentalitatea eta bere hoberena izateko gogoak, da nire referentea. Crossfita eta halterofilia kirol ezberdinak dira, zuk ere bi kirolak egin dituzu. Nondik jaio da zure zaletasuna, crossfitetik edo halterofiliatik? Nik uste halterofilia azkenean da kirol federatu bat. Orduan, txapelketak dira anitzagoak, daude posibilitatea bai diru laguntzak izateko crossfitan ez. Halterofiliako txapeldun bat horretaz bizi aldaiteke? Bai. Igual ez betirako, baina aldu entrenatzen duen etapan bakarrik halterofiliarengatik bizi. Bakarkako kirola da eta lehia handia da, baina nolakoa da aurkariekiko edo kideekiko harremana? Nik adibidez konpetizioetan eske ez dut ezer ikusten, ez dakit nire aurkariak zer egiten duen, ez da zenbat altxatzen duen, eske nik ez naiz bertan fijatzen, eta orduan nik uste besteak lehia dago bai, baina nik uste ni posten naiz bestea egiten duenean bere maksimoa edo errekorra. Estatu mailan eta nazioartean maila altua da. Bai. Eta atletaren eta entrenatzailearen arteko elkarlana ere ezinbestekoa da. Bai. Zer ezagutza eskaini eta erakutsi dizute? Nik oraintxe bertan daukadan entrenatzailea niretza da munduko berena. Ni daukadan, berarekin daukadan erlazioa da beti izan nahi dudana. Bera da zoro bat, halterofiliako zoro bat, eta daukadan pasioa niri egunero transmititzen dit, eta beragatik, ni joaten naiz entrenamendutera, eta ematen dute eguneko eguna, bera transmititzen didalako egin behar dela hori. Ez dituzten egun batean eguneko 89 ematea. Beti laguntzen dit eguneko eguna ematea eta hoberena izaten. Kirola alde batera utziz, zeintzuk dira zure zaletasunak? Gustatzen zait pilo jatea. Joatea leku ezberdinetara eta probatzea janari desberdinak gustatzen zait pilo. Eta musika entzutea eta bai. Nolakoa da zure egunerokoa? Nik altxatzen naiz, ez naiz oso goiz altxatzen, baina, 10etan entrenatzen badut, 8etan edorrela altxatzen naiz, gorputza pixkat funtzionatzen hasteko, eta entrenatzera, 2 ordu erdi edorrela goizetan, eta, gero bazkaltzen dut, joaten naiz deskantzatzera pixko bat, eta berriz arratsaldean entrenatzera. Eta Nafarroara etortzen zarenean, zer egiten duzu? Egiten dut berdina, baina deskantzatu ordez, joaten naiz ikusten ditut lagunak edo familia, bestela joaten naiz berriro Madrila eta ez dut inor bisitatu, berdina. Etorkizunera begira, zeintzuk dira zure hurrengo erronkak? Oraintxe bertan, nik uste nire erronka dela disfrutatzea, bideaz disfrutatzea. Momentu txarrenak eta onak disfrutatzea, ikastea momentu bakoitzetik, eta nik uste horrekin ere sariak etortzen direla, emaitzak etortzen dira. Disfrutatzen baduzu egiten duzunarekin eta gainera ikasten baduzu eta bar. Baina, zein izango litzateke zure ametsa? Nik uste kirolari guztiak bezala Olimpia joko batzuk, eta irabaztea. Eta zaila da, olimpiadetara joatea. Baina, horretarako, ari gara entrenatzen. Ni, izan naiz Espainiako txapelduna, baina nik ez dut nahi Espainiako txapelduna izan nahi. Ni nahi dut munduko hoberena izan. Eta zer egin behar duzu horretarako? Entrenatu. Hori argi daukat, eta hori egingo dugu. Baina zehazki ze marka lortu behar duzu? Joan marzara hainbat konpetiziotara munduko txapelketan, eta geratu 10 lehenengo postutan. Eta, rankinean munduko 10 hoberenetan izatea. Eta amaitzeko, zer garrantzia du euskarak zure bizitzan, arlo profesionalean eta baita pertsonalean? Adibidez orain Madrilen nagoenean, kostatzen zait asko gero etortzen izena nona euskaraz hitz egitea, ez? Nire gurasoekin euskaraz hitz egiten dut, baina bakarrik nire aitarekin, orduan, ematen dit nola gauza galtzea, ez? Baina, ematen didana da, beste komunikazio
adibidez, beste elkarrizketa hau adibidez euskarak ematea, ez? Igual erdarazik izango bazen ez nuen egingo, orduan, hori. Mi esker, Naroa, gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Mi esker, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.